Ezin dugu esan nora jungo gean, ez garelako marra baten gainean, baina nondik gatoz esatea, hezurrak topatzen ditugu, espezie desberdinetako hezurra, bai emakumenak, gizonanak, umenak, eta hezur horiek, hezurrak, hortzak, aurkitzen tresnak ere informazioa ematen digute. Eta gure hipotesiak hezur eta tresna horietatik lortutako informaziotik eraikitzen ditugu hipotesiak. Fosil berri bat agertzen zaio, fosil horrek informazio gehiago ematen digu. Eta informazio horren ondorioz, esango dugu gure hipotesia ona dela, gure hipotesian aldaketa txikiak egin behar dela, aldiz, gure hipotesia kajoi batean gorde, ahaztu eta hipotesi berri bat eraiki behar dugula esaten dugu. Orduan, daukaunarekin eraikitzen dira hipotesiak. Nola bukatuko dute hipotesi horiek? Auskalo, nordaki. Egunon, nire izena Idoia Goikoetxea Zabaleta da, beasaindarra naiz eta giza eboluzioaren arloan egiten dut lan. Eta gaur etorri nirekin Igartzako jauregira. Ikertzaile izatearen alde garrantzitsuena niretzako da, normalenen txikitan izugarrizko jakin-mina daukagu. Eta jakin-min hori askotan adinarekin galdu egiten dugu. Beraz, zientziaren munduan murgilduta egotea, jakin-min hori ez galtzea ekartzen dizu. Eta niretzako hori oso garrantzitsua da eta zientzialaria izatearen puntu oso ona. Ikerketa munduak alde txarrak ere baditu. Eta normalean denbora luzeak pasatzen dituzu zure familitik urruti, ikerketa normalenen ez dezulako leku bakar batean egiten, ez da lan finko bat normalenean zure ikerketa aurrera eraman ahal izateko dirulaguntzak behar dituzu, orduan hori ere lortzea ez da erreza, baina azkenen hori zaila baldin bada ere, normalenen lortzen dezunat zure ikerketarekin jarraitzea da eta azkenen pozik hartzen dut. Neri txikitatik bai biologia eta bai historia asko gustatu izan zaizkit, eta orduan azkenen lortu dut bi gai horiek bateratzen dituen gai bat topatzea eta nire ikerketa horren inguruan egitea. Une honetan, ume neandertalen hazkuntza eta hazkuntza hori aurrera eramateko zenbat kilokalori hartu behar zituzten ikertzen ari naiz. Biologiako karrera hasi nuen Euskal Herriko Unibertsitatean, Leioako kampusean, eta master bat egitera joan nintzen Granadako Unibertsitatera. Antropologia fisiko eta forense master bat egitera. Hezurren inguruko ikerketan sartu nintzen, eta han ikasten nengoela, estatuko proiektuetan lan egiteko bekak atera ziren, eskatu egin nuen, Atapuerkako taldean bat, eta handik deitu, eta 4 urte pasa izan ditut bertan ikertzen. Hezur gehien aurkitu dian indusketa tokitako bada, eta esan beharren dago Atapuerkan espezie berri bat aurkitu dela, giza espezie berri bat, homo antecesorra, eta homo antecesorrean badare ume hezurrak, nik behar ditutenak hazkuntza ikertzeko. Arazoa da oso zati txikik diala, batipat buruko hezur batzuk, hortz dexente, gero badare beste hezur zati txikik eta nik hezur osoak behar ditut. Orduan, leku egokia bai, jendea oso ona laguntzeko, ideiak eta emateko, baina hezurrak, Atapuerkako hezurrak, orain arte ezin izan ditut erabilia. Neandertalan hazkuntzan inguruko ikerketa aurrea eman ahal izateko, bibliografian aurkitu ditudan femurren luzerak erabili ditut. Eta modelo matematikoak erabiltzen dira, gero femur luzera hori lehenengo estatura bihurtzeko, eta gero garaiera horiek erabiltzen dira modelo matematikoetan hazkuntza kurbak. Kurba horik konparatzen ditugu gaur egungo umeekin. Alde batetik hartu ditut hemen Beasaingo umeen hazkuntza datuak eta kurba bat eraikiret Beasaingo ume horientzako. Eta bestaldetik esaten da Neandertalak Europan oso garaiotzean bizi izan ziala eta normalenen eskimalak hartzen dira konparatzeko. Garaiera eta pisua ere oso erlazionatuta dare. Beraz, beste ekuazio matematiko batzuk erabilita lortu ditugu pisu kurbak.
Eta ordun lortu deu, lehenengo urtean behasaingume batek zenbat pixatzen zuen, neandertal ume batek zenbat pixatzen zuen, eta eskimal ume batek zenbat pixatzen zuen. Horrela 1, 2, 3, 4, 5 eta 6 urtetan. Eta badare, mundu mailan argitaratzen diran ekuazio batzuk, pixua jarrita, esaten dizue, ume horrek zenbat jan beharren dauke ondo egon ahal izateko. Ikusten da, urte batetik 6 urte bitartean, hasieran antzeko kontsumitzen dutela, baina gero kontsumoa jaitsi egiten da. Gutxiago hazten dira, aldiz, esaten da, neandertal helduek izugarrizko kilokaloria kontsumoa zekatela egunen. Zuek imaginatu, gure kasuan, esaten dute 2000 kilokaloriakin, eta emakumeak 1800 kilokaloria eguneko nahiko daukeula. Neandertalen kasutan, 4000, 5000 kilokaloria egunero estimatzen da kontsumiten zutela. Beraz, umeak ere asko kontsumituko balu, bai umea, bai heldu horiek oso zaila edukiko zuten bizirik irautea. Aldiz, umeen adaptazio bat izan daiteke gutxigo kontsumitukoet, eta nila azten naizenen eta kapaza naizenen izatzea juteko, gauza jasotzea juteko, orduan hasiko naiz asko eskatzen.